Eta ezkerrik asko etortzeagatik. Langile klasea garelako, langileen borrokan zinisten dugulako, eta diputazioetik langileak babesten jarraitu nahi dugulako, etorri gara gaur ona, txarara. Gizarte politikako departamentuaren eraikinaren aurrean gaituzue adinen koentzako egoitza eta bestelako gizarte zerbitzuak kudeatzen ditugu hemendik. Dakizuen bezala, herritarrek jasotzen duten zerbitzuaren kalitatea oso garrantzitsua da guretzat. Eta horrekin batera, bertan lan egiten dutenen lanbaldintzak ere. Zerbitzu publiko duinak izateko, derrigorrez, langileek baldintza duinak izan behar dituztelako. Horregatik, diputazioa bihurtu dugu lan prekariaitatearen aurkako tresna lege honetan. Eta hemen, atzean dugun eraikin hau, hau da, gizarte politikako departamentua, simbolo bezala jarri nahi izan dugu. Egoitzetako gatazkan, departamentu hau langileen ondoan izan delako. Bereziki, prekarizatuta eta feminizatuta dagoen sektorean, milaka emakume zaintzaile bere alboan izan gaituzte. soldatak hobetzeko eta Espainiako lan erreforma bortitzari aurre egiteko. Borroka soziala eta borroka instituzionala, instituzionala ustartu egin behar ditugu. Enpresek diru irabazi neur, neurrigabearen mesedetan langile lan eskubideak urratzen badituzte, Gipuzkoarrok galtzen dugu. Horregatik, beste eredu ekonomiko justuago bat eraikitzeko pausoak ematen jarraituko dugu. Amarkadetan, elite ekonomikoaren zerbitzura egonda administrazioa. Patronalari begiratu den eredu zaharkituta izan dugu boteretzuei eta aberatzenei babes administratiboa eta ekonomikoa emateko zegoen antolatuta administrazioa. Baina irabazi neurrigabean eta eskubide sozialen zapalkuntzan oinarritutako ereduak porrot egin du. Horren erakusle gordinak dira langabeziaren datuak, pobreziaren datuak eta desberdintasunaren areagotzea gurean. Adibide bezala, aipatu dezakegu langile pobren fenomenoa, working poor delakoa. Azken urtetan fenomeno hau handitu egin da. Gipuzkoan, hogei mila pertsonak lanpostu bat izan arren, ez dute pobrezia muga gainditzen. Eta egoera honek emakumengan eragin berezia du, eta hau guztiz onartezina da errealitate hau ikusita, instituzio publikoek ezin dute langileen bizitzak merkatuen menpe utzi edo laga. Lan prekaritateari aurre egiteko tresna bihurtu behar ditugu. Lege honetan, prekaritateari aurre egiteko arduratsuak izan gara diru publikoarekin. Eta zorrotzak langileen baldintza kaskarren aurka. Salatu egin dugu, aldundiaren lanetan, ez zirela baldintza duinak betetzen. Adibide, larriak eman dira. Gogoan ditugu, Hernaniko saiesbideko Portugalgo langileak. Ango lan itxarmena zuten eta baldintza kaskarretan bizi ziren. Baziren, Iran, Maroko, eta beste jatorri batzuetakoak egoera onartezinean zinean prekaritatea partekatzen. Onartu ezin dugun egoera bizi ziren. Etzen lan istripuen aurkako araudirik betetzen. Eta istripuen arrisku zein gasotasun profesionalen tasa oso altua zen. Soldata ziztrinen truke egun osoa lanean. Sarri ordu estrak kobratu gabe, kaleratzearen mehatxupean, sindikatuen sarrera galerazita eta bar, eta bar. Aldunditik egoera irauli eta klausula sozialak txertatu genituen lehen aldiz lan bateko kontratuan. 2000 amabian, antzula bergara obrarako. Benetako arau zorrotzak ezarri ziren derrigorrez, bete behar zituzten kontratistek, gipuzkoako lan itzarmena eta segurtasun arauak. Bestela, obraren aurrekontuaren euneko amarraren arteko isunak ordart, ordaindu beharko bailituzkete. EH Bilduk beste eredu bat jarri du abian gipuzkoan. Erakunde publikoak herritarren eta langilaren mesedetan jarri ditugu. Eta ez bakarrik obretan gogoratu behar da, langile publikoen lan eskubideekin dugun konpromisoa bete genuela aparteko ordainsariak ordaintzen. Espainiako gobernuaren erabakien kontra eta auzitegietan bukatzeko arriskuarekin. Baina langile publikoen soldatak hobetzeaz gain, bere kargu dauden azpi kontratetan lan egiten duten 6.000 langileen lan baldintzak babestu behar ditu aldundiak. Beste administrazioak ez bezala, guk sektorearen lan baldintzak hobetzearen aldeko pausua eman dugu. Bizitza babesteko erantzukizuna kolektiboa dela oinarritzat hartuta. Eta ez, enpresa pribatuen negozio aukera gisa. Lehenengo aldiz, emakume zaintzaileen eskubideak orain arte ahaztuak instituzio publiko baten kezka dira. Hala, aldundiaren eta patronalaren arteko gatazka, enpresen dirugosearen aurkako borroka bat da langileen baldintzen eta herritarrei zuzendutako zerbitzuen kalitateren gainetik, euren etekinak lehen dituztenen aurkakoa hain zuzen. Baina batez ere, zentroietan lan egiten duten emakumeen eskubideak bermatuak daudela ziurtatu behar dugu. Gure nagusiei eskaintza zaien zerbitzuan eragin zuzena dutelako. Lan baldintza duinak eta egokiak dira kalitatezko zerbitzu baten bermea. Beraz, ona gure konpromisua. Langileak jarriko ditugu elite ekonomikoaren aurrean. Lan baldintza duinak irabazi asmoaren aurrean. EH bilduk prekarietate laboral eta sozialaren aurkako borrokaren mesedetara jarriko du Gipuzkoako aldundia. EH Bilduk beste eredu bat jarriko du abian. Erakunde publikoak herritarren eta langileen mesedetan jarriko ditugu. Administrazio publikoa ezberdintasun sozialak gutxitzeko, lana eta aberastasuna banatzeko Eta herritarren ongizatea ziurtatzeko erabiliko ditugu. Eskerrik asko.